sartuko gara Twitchean eta laster audioan ere bai. Hori da. Ointxarte. Txikia niko ibarrauzko Zortzitan aiterua datoz Mofrenazten dara jakintasunean dasasko Ziria piztu doz Zortziko txikia niko ibarrauzko Zortzitan aiterua datoz Mofrenazten dara jakintasunean dasasko Volumena igota martxan jartzen gare Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Volumena igota martxan jartzen gare Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Etxepengo dugu nore zuazu Jaizan uparranda Oaxeri moskortu Gurekin bilduzu txiki hurragu Azkal hostien unio kristona jolaiu Etxepengo dugu nore zuazu Etxepengo dugu nore zuazu Nore zuazu Nore zuazu Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala, gaurkoan sustatuko lagunekin bat egingo dugu. Irrati bidez eta baita Twitch bidez ikusteko aukera izango duzu saio hau. Luisio Fernandez prest dugu, hortxe ordenagailuaren bestaldean, egunon, Luisio. Egunon, bai, sustature Twitch kanalean, kasu horretan. Hori da. Zer moduz? Bueno, joan den astean pasatu zitzaigun, zirkustantziengatik, baina hemen gaude berriro. Eta, bueno, teknologia eta euskara batzen dituen albisteak partekatzen dituzue sustatu.eusen, eta horietako batzuk aukeratu eta honera ekartzen dugu saio honetara. Eta gaurkoan, nun ibiliko gara, Luistxo? Bueno, pues gaur Euskal Herriko Unibertsitatean gaur aktibatzen omen den prozesu batekin hasiko dugu. Eta da, hango administrazioak edo errektoretzak erabaki duela euren komunikazio sistemak migratu behar dutela Microsoftera. Beste alternatiba libreak egon beharko lirateke, edo, bueno, baina e-postatik hasita, harik eta adibidez telekonferentzia sistemetara, pasatu behar direla Microsofteko sistemetara, eta gaurtik, ekainaren 15 honetatik, abuztuaren 31 arteko epea omen dago. Eta adibidez, posta zerrenda derrigor aldatu behar dute irakasleek eta langileek sistema horretara hori izate dute, eta protesta batzuk egon dira, itxas izeneko software libreen aldeko talde bat dago, lab sindikatuak ere egin du protesta, eta uste duz azpireun bat irakasle eta langileek ere sinatu dutela, zertarako hau, batez ere derrigortasunaz, Microsoft azpiegitura erabiltzeko ere ez dago derrigortasunik, beraz norberak eukitzeko Microsoft kontu bat, edo ala beharko luke, adibidez. Guk bideokonferentzia sistema batekin lotzen gara, eta hori, bilera horiek egiteko moduk sistema bat daukagu. Hasi ginen, Segure Irratia eta Sustatu artean Jitsi izeneko azpiegitura egiten, eta gero erretransmisioa pixka txukunago antolatzeko Bideo Ninja izeneko sistema batera pasatu gara. Biak dira software librekoak. Oin gaude Bideo Ninjan. Ikusleak ez du ikusten, baina anaitzek seguran dauka Bideo Ninja elbide bat, eta ni dauka beste Bideo Ninja elbide bat, sartzen garaan eta sartzen dugu. Bueno, batzutan jasotzen ditugu beste azpiegitura norbaitek deitzen digu eta Zoom bat egin behar dut zurekin. Link bat pasatzen izute, edo Teams bat egin behar dugu. Eta Microsoftena Teams edo taldeak euskaratuta horixe da. Eta EHUk erabaki du Teams izan behar duela, eta Teams erabiltzeko derrigor kontua behar duzula gainera, korreoa ere transmititu behar duzula, zure datu pribatuekin eta guztiaekin Microsoftera, eta horren kontrako protesta. Eta aparte, teknikoki Teams batera sartzeak ere, ni sartzen naiz. Konbokatzen manaute Teams batera, ez daukat Microsoft konturik, eta sartu naiteke. Edo, zu sartu zaitezken bezala, edo Bideo Ninja bizelako sistema honek, ez digu eskatzen gure korreoa modu batean edo bestean egotea. Eta gero, aparte, bueno,
ez dut ezagutzen EH1 zenbaterainoko kostua edo integrazioa zertu duten, baina telekonferentziak Teamsen egin behar dirala ordaindutako lizentzia batzuen bidez zergatik. Libreko aukera hori egon Bai, da. hori da. Bideoninja delako sistema hau, adibidez, erabiltzen dugu sareko instantzia bat, baina da, da software bat, lizentzia libre batekin, GitHub izeneko repositorio batean dago, eta norberak bere bideoninja instantzia egin dezake. Gitxi da beste bat, bentaja ekstra bat daukala, eta da, euskaratuta dagoela. Eta hori ere dago sarean azpiegitura bat, baina gero norberak ere, informazio eta teknologia departamentua daukan erakunde batek, adibidez, erakunde handi bat nola EHU, hartu eta instalatu dezake Gitxi, baina ez Microsoftena. Eta, bueno, hau ez dut aipatu artikulo, hau komentatzen duen artikulan atzokan, baina orain dela egun batzuk ikusi nuen, eta ego beste baterako izango da, eta da, Eusko Jaurlaritzak atara duela lizitazio bat Zoom lizentziak erosteko. Eta Zoom da beste sistema hauetako bat, elkarrekin nola kamera aurrean jarri, eta konferentziatzeko, edo baita ere, erakutsi ezaket, bideoak, sustatuko bideoak, edo irudiak, edo PowerPoint bat erakusten duan bezala, batzuetan Twitch hauetan, olako gauzak, eta baita ere chat egin, eta gu hemen normalean bi aurpegi goten gara, baina dozena bat edo 30 ere egon daitezke egela betetzen. Bueno, Zoom lizentzietan, lizitazio bat, 286.000 eurokoa. Iba apart. Bez aparte. Non eta alternatiba librea dauden. Eta zergatik egiten da, nik ez dakit. Hori galetuan ez baita ere, zergatik, zein da, funtzionario bat errezago duelako, ez dakit, hemen mantentzean langile bat euki honetan, eta bera enkargatzea honetaz baino, sinatzen dugu lizentzia, eta karuagoa da, baina, hor. Eta gainera, trampa dala, hartatzen duzu, konkurso publikora irtetzen dira prezio batetik gorako gauzak, baina lizitazio publikoa baldin bada Microsoft lizentziak edo Zoom lizentziak erosle bakarra dago. Hau da, Zoomek edo Microsoftek saltzen du, eta bueno, erdi trampa da, dirua xautzea da, eta da, disparate bat. Eta, sustatu eren linea editoriala, 20 urtean baino gehiagotan software librearen aldekoa izan da, eta orduan hau salatzen dugu ere bai. Eta Luzio, kasu hauetan ez jakintasunetik adibidez jokatzen danean, adibidez, ez dakite, ordaintzen baldin badugu, igual segurtasun gehiago izango dugu, edo funtzionamendua hobegoa izango da, edo halako ideiak egon daitezke honen atzean? Hori da Microsoftek eta Zoomek salduko duena. Baina, Microsoften sistema eragilea Windows, zulo gehiago ditu alternatiba libre baino. Eta azpiegitura bat, egia esan Zoom eta Teams gehiago erabiliko dira, BideoNinja eta Jitsi baino. Baina gehiago erabiltzen denak, erasotzaile gehiago dauzka zuloaren bila, hori ere gertatzen da. Eta software libreak badauka, okerrak zuzentzeko komunidade bat, sistema bat, eta eguneraketa sistema ez zentralizatu bat, ez Microsoftek edo Zoomek zentralizatua, baizik eta komunidadean bidez zabaltzen dena, eta taktika bada, beldurra zabaltzearena, eskorrekin ezin gara fiatu. Horregatik, FUD izeneko sigla dago inglesez, fear, uncertainty, beldurra, ziurtasun falta, eta D hori ez dakit zer dan, baina beste zerbait, eta gezurra, edo disimuloa, edo alako zerbait. Eta da, lizentzia saltzaileen taktika bat, baina ondo dirutu zete, galdetzea, software librean kontra egiteko.
Hori da, bai, ze askotan hori egon daiteke, argudio moduan, ez? Bai, claro, Mhm. argudio moduan otsoa dator esate ez bidaren entzun da, ezta? Batzuetan etortzen dira otso batzuk, baina Bai, igual baina haundi ordainduta eta ordaindu gabe. monstru handiagoak, otso handiagoak izaten dira, software libreko proiektua baino, nire Bai, iritziz. bai. Mhm. Bueno, hortxe, lehenengo albistea aipatuta, Luisio, eta nondik Ikusiko da? dugu zenbaten Bai, duen, oine dago hori da, bai, bai, hor bai. epe bat, Mhm. eta bueno, protestak daude, eta ikusiko dugu. Mhm. Bai, hori da, abuztuaren 31 arte ustet, ez? Bai, Transizio hori hala. egiteko, eta hori. Bueno, a ber, berria jasoko dugu, seguruna, Luisio. Bueno, igual hemen. Mhm. Hori da. Bueno, eta hurrengo albistea, Luisio? Bueno, pues partekatuko dut Vale. gauzatxo bat, zirazu, kasu honetan, sustatu bera partekatuko dut, Mhm. bueno, txosten katalan batek, Googleen gaztelanian aldeko joera aldaketa demostratu dugu. Bueno, honetaz ere jardun izan dugu Hitz egin hemen, dugu, bai. eta bilaketa batzuk ere egin genituen, Mhm. euskeraz edukita Google konfiguratuta ondo jartzen duzu hiri bat zerraki Donostia, Bai, edozein munduko New York, hiri bat, eta lehenengo ematen dizula gaztelaniazko gaztelania. emaitza Bai. euskarazkoa baino. Hau aldi Mhm. berean gutxi gora bera deskubritu zuten katalan batzuek eta baita ere euskaldunek, Wikipediako jendea batez ere, Mhm. eta katalanek aztertu egin dute. Ze da, iaztik, gutxi gora bera, oin jala urtebetetik, gertatzen aidan joera bat. Eta egin duten datu metaketa, datu bilaketa egin dute, hainbat erakunde, bueno, Vale. baliabidea dituzte, eta jango Mhm. gobernuaren laguntza ere bai, hau egiteko, ze pixkat dirua gastatu dute, aztertzen egoera zein dan, ez? Vale. Eta orduan, zelako edukia katalanez eta espainolez dauden hainbat proiektutan, ea Mhm. trafiko galera eduki duen katalanezko parteak. Eta bai, iaztikan trafikoa bera joan da katalanezko bisitetan, Bisitetan, eta bai. bueno, pues akumulatu bat, ormarra gorri bat ari izak usten Twitchetik, eta Bai. bai, trafikoaren galera handi bat, eta zergatik da, erraztasun simple bada, gehienok, mugikorrean batez ere, Ze Mhm. mugikorrean pantailare txikia da, eta ikusten dugunean, bilaketa bat egin da, apenas ikusten dugu lehen emaitza baino gehiago, edo Bai. lehena eta bigarrenaren Google bilaketa bat egiten dugunean, esan nahi dut, Mhm. mugikorrean. Hori da, bai. Eta lehenengoan klikatzen dugu, ia Mhm. automatikoki. Bai, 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 bai. Eta lehenengoa agertzen bazaigu Google, pues hori gertatzen da, ez? Bai. Eta beste grafiko honetan, 2021-etik, 23-ra, orduan da beste analizatu duten beste webgune bat, ez? Eta Ados. goian ikusten ari gara espainolaren, bueno, gehien edukia zeukan katalanez eta espainolez webgune honek, baina Bai. gehiago ikuste zen espainolezkoa. Hala ere, minoria batek ikuste zuen katalanezkoa, eta gora zijoan. Espainolaren marra pixkat behar utzi joan, eta Mhm. katalanaren pixkat gora zijoan, harik eta aldaketa hau gertatu arte. Orduan, Begira. normalizazio prozesu batean zegoen zerbait ere bai, webgune baten jarduera, gero eta bere horrietan katalana, gero eta gehiago ikuste zara momentu Bai, batetik bai. aurrera, akabo. Berunzko joera, eta espainola gailentzen da. Eta, bueno, adibide batzuk eta hola eta bueno, gero, gauzatxo batek asarretu nauz, esatu dute katalanek, ez dakigu beste hizkuntzetan gertatzen dute den hau, eta nik badakit, ikerketa hau egin duen elkartearen arduraduna, Bai. egondalako komunikazioan, Eusko Jaurlaritzarekin, eta jakinarazi zaiola, Euskararen aholku batzorde izeneko erakundearen barruan, euskeraz berdina gertatzen nahi da. Baina, bueno, ahaztu egin zaila, eurei bakarrik gertatzen zaiela, bale, berdin dio. Bueno. Eure pagatu dezatela. Orduan, ikerketa jarraitzen ditu eta konpontzen baldin badute guri ere konponduko zaigulakoan. Bueno, Bueno. baina zergatik gertatzen da eta hipotesi batzuk eta daude. Bai. Eta zera da. Googleek esaten du zure hizkuntza hobespenak errespetatzen dituela. Baina hori ez da gertatzen. Orain egiten duena da,
erabiltzaile bati emate zaizkio bi orrialde, baina berak erabakitzen du, klik gehiago duenak, Ah, berez, vale. bisita gehiago duenak interesgarriago izan behar du bere alternatiba hau baino. Claro. Orrialde hau dago katalanez eta hau espainolez, edo euskeraz eta espainolez. Bai. Honek bisita gehiago ditu, interesgarriago izango da. Vale. Ber, eta zuek eta gainera Euskal Herritik edo Kataluniatik ere, zuen bisitari horiek ere gehiago ikusten duzue, hau, beste hau baino. Orduan, horri ematen dio importantzia beste zerri Vale. baino. Baina horren atzean Gehiago dago, ikusten da, importanteagoa da. Eta orduan, lehenago jartzen badute, oraindik eta klik gehiago. Eta orduan eta garrantzi gehiago da. Da xagua, xaguaren gurpila, zenean, kaiolan, horrela. Eta hor gaude. Eta kontua da, claro, euskaldunok ere badugula kulpa, katalanek bezala. Eta da, bi emaitza ikusten ditugunean, edo igual lehenago ere bai, erraztasunagatik goazela espainoleskora. Eta hau ere, onjala 6 hilabete edo jardun genuen. Bai, era modu ez-konstiente batean. Bai, bertsolari txapelketaren finala bazetorrela eta Wikipediak zabaldu zituen estadistikak eta zein bertsolarik zeuzkaten bisita gehiago. Eta, bueno, favoritoak eta hola gehiago zeuzkaten, erderaz, euskeraz baino. Gai bat, non erderazko komunitatean interesa eukiko zuen, baina askoz gutxiagoa, bertsolariak euskaraz eta erderazko Wikipedia horria zeukatenen kasuan, bisita gehiago Maialen Lujanbiok berak, adibidez. Hori da, bai. Edo Ametsan Zaiusek, bisita gehiago erdaraz, euskaraz baino. Eta euskarazko Wikipedian bisita gehien zeuzkana, ez dakit nortzan. Ibarzabal usten, Maialen, Nerea. Nerea Ibarzabal izango zen, baina zan erderazko orrialderik ez zeukalako. Orduan, guk ere egin dugu Maialen Lujanbioren erderazko Wikipediako horria interesgarriagoa izan behar du Googleek hori ulertu du euskarazkoa, baina eta horregatik eskaintzen zaigu lehenago. Bueno, morokil bat, usaina hartuta geneukan, azterketa hau katalanek egitea gu pixka alboratu gaituzten arren. Ondo dago, badakigu pixka gehiago, orain. Antzeko bidea egiten ari garela. Bai, lobby bidea egin behar dute eurak ere bai, ez? Eta Google erakutsi begira, datuak hauek dira, eta hau elitzateke horrela izan behar. Klik gehiago izateak ez du esan nahi iztunarentzat hori importanteagoa denik, baizik, eta variable soziolinguistikoetatik posizionamenduraino, ez? Dana dago pixka lotuta, eta, bueno, sustatun dago artikulo bat, azaltzen zer dioten katalanek, euskarren ikuspegia gehituta, bertsolarien kontu hau ere bai gogoratuz, eta bla, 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 bla. Hori da. Bueno, Lucio, azkeneko minutuak aipatzeko beste albistetxo bat? Bai, bueno, honetaz ere hitz egin dugu, Wikipedia, beti dio euskarazko Wikipediaren aldeko propagandista handi bat naiz, eta lotxari gabe gainera. Eta, bueno, euskarazko Wikipediak azkenengo iaztikona bultzatu den proiektua da ikusgela. Ikusentzunezkoak, batez ere hezkuntza munduko material lektiboetara da begirako azalpenekin, dela ekonomia, historia, pertsonaiak, eta dozena bat bideo ekoiztu dira azkenengo urtean, eta orain laguntza bati esker katalanez ere agertu dira. Ikusgela proiektuak, lehenengo bi bideoak publikatu ditu katalanez, eta gainera beste hizkuntza batzuetan gutxienez 7 idatziekin. Horien artean Afrikako jausa hizkuntza. Eta, bueno, pues, esaten dugu, euskarazko Wikipedia gu garen txikiarentzako ondo kokatua dago munduko Wikipedian artean, baina, eta ez hori gakarrik ondo kokatuta, baizik eta gauza batzuk, esportagarri ere egiten ditugula, gure Wikipediatik, bera zaintzen duen elkartetik, eta lotutako proiektu desberdinetatik, honek laguntza publikoak ere izan ditu, eta, hemen ondo aprobetxatuak daude, eta, bueno, honetaz ere, artikulua badago sustatuko portadan, edo bigarren orrian bestela. Hori da, sustatu.eusen. Luizio, mi esker beste ostegun bat gurekin egoteagatik, eta hurrengora arte. Hurrengora arte, bai. Bai, ondo izan.